Kaixo berriro, bideo honetan egingo dudana izango da azaldu zelan egin behar dan 6. ariketa, katei buruzko 6. ariketa. Eta azalduko dut teoria apurbet ariketa egiteko bide errezago emango diguna. Bueno, principios, ikusten dozuenez, hemen dekoguna jarrita da write a program with a function remove letter string that removes all occurrences of a given letter from a string. Orduan, idatzi behar dugu funtzio bat remove deitzen dana eta egin beharko duena izango da hartu bi parametro, letra bat eta kate bat. Orduan, logikoki, erabiltzaileari eskatu beharko dioguna izango da alde batetik sartzeko kate bat, jarriko dut katea, berdin, eta hau izango zen bakarrik input, eta kasu honetan eukiko duguna hau izango da. Kate bat, mesedez, eta hau, hobeto geratzeko gero, hemen zuriz dagoen leku batekin, espazio batekin. Eta gero jarriko dugu baita ere hemen letra bat eskatu behar diogu erabiltzaileari input eta hau izango zen letra bat mesedez. Vale. Eta orduan, orain zer egin beharko zuen programak. Egin beharko zuena izango da deitu hemen daukagun funtzioa eta balore funtzioak emango diguna gorde lekuren batean. Adibidez kate berri batean, orduan jarriko dugu. Berria, sortuko den kate berria izan beharko da remove funtzioa eta funtzioak hartuko ditu bi parametro. Alde batetik letra, emandako letra, eta bestetik emandako katea. Eta bukatzeko egin beharko duguna izango da hau, print, eta imprimatu beharko dugu holako gauza bat. Adibidez, S. Katean euneko S. Letra kentzean S geratzen da. Eta badakizue, ordenean jarri beharko ditugula hemen elementuak. S katean, hau da, katea erabiltzaileak sartutako katean deitzen dela. Katea, hau da, dagoela memorian gordeta leku batean katea izenarekin, S letra kentzean, orduan, letra da erabiltzaileak emandakoa, eta geratzen da honela, eta berria. Programa guztiz ondo ikusteko egin beharko genukena izango zen hau. Eta hemen, guk agindu honetan, egiten duguna da, deitu funtzio bat, remove deitzen dana. Orduan, definitu beharko genuke funtzio hori, eta funtzio hori badakizue definitzen da beti, def, remove, eta sartuko ditugu bi parametro, L eta K, eta bi puntu. Zer gertatzen da, kasu honetan, letran gordeta daukaguna pasatzen dala, L honetan gordeta izatera, eta katean daukaguna pasatzen dela K honetara. Eta funtzioak egin beharko duena izango da bueltatu emaitza bat, adibidez, deituko duguna da B, eta B hori izango da berriak hartuko duen emaitza. Zuek egin beharko duzuena izango da tarte honetan dagoena bete. Baina horretarako eta ariketa errazago izateko begiratuko dugu hemen gauza bat. Azalduko dut teoria apurbet. Imagina zazue guk daukagula hitz bat. Word. Word berdin eta betikoa edo iaia beti erabiltzen dodana. Kukusumusu. Vale, kukusumusu.
Eta guk egin nahi duguna da kendu letra bat. Imagina ezazue guk kendu nahi dugula hitz horretatik u guztiak. Hore, badago bide komplikatu bat, izango zala for bukle batekin gauza arraroak eginez, bueno, ez da oso komplikatua, baina zailagoa izango zen. Baina pentsatuko dugu apurbet. Guk jakin dezakegu, zeintzuk diren, eta hau azaldu nuen klasean, Word honen gainean eragina duten metodoak. Egiten baldin badugu hau, agertzen da hauek direla metodoak. Bueno, batzuk logikoak dira, beste batzuk begiratu beharko genuke, baina interesatzen zaidan azaltzea da batzen dudana, bai, ze jartzen baldin badut, replace. Begiratuko dugu aber zer egiten duen replace. Eta horretarako bakarrik egin behar da help, eta hemen idatzi word.replace. Eta esango digu, bueno, hemen da zelan dagoen eraikita, non dagoen, ez dakizer, baino esken finean esaten du. Bueltatzen digula kopia bat katearena, guk esandako azpikate baten agerpen guztiak kenduta. Eta orduan, imagina ezazue guk egiten dugula, bueno, daukagu Word dela kukusumuzu. Eta sortu nahi dut new kate bat dela Word lehen gorde dudan hau, baino replace eta kenduko dudana izango da adibidez parkatu orduan zer gertatuko da replace take at least two arguments. Wait, itxaron? Word replace? Ai, bai. Parkatu. New. Equal word.replace. Eta claro, bai, arrazoia dauka. Esan behar diodana da, zein den ordezkatu nahi dodan letra, kasu honetan, berriro, eta gero jarri beharko nioke zerekin ordezkatu nahi dudan. Baina badaukat aukera hau egiteko, esateko utzik dagoen kate batengatik ordezkatzeko. Hori egiten baldin badugu, esaten baldin badiogu idazteko hitz berria izango zen kakak isa eme isa. Hau da, kendu dugu guztiak. Orduan, replace erabiliz funtzio honetan instrukzio bakar batekin buka dezakezue programa. Bueno, adierazpen edo azalpen honekin nik uste dut nahikoa izan dela zuek programa egin ahal izateko.